Kaixo berriozale, erredakzioan gaude horrendik, orantxe ari gara, azken trasteak, azken gauzak prestatzen, korrikara joateko, osteguna, bihar hasiko da 21. korrika, Garesen, Nafarroan, Arratsaldeko 5etan, aurretik egingo dute korrika hasi aurreko ekitaldi berezi hori, badakizue, lekuko ireki, azken egunen irekorriko duten mezua barruan sartu, eta hori izango da, eskuz esku, 2560 kilometroan, Euskal Herri osoa igaroko duen lekuko barruko mezua. Iaren 14an, azken egunean jakingo dugu mezu hori nork idatzi duen. Bitarte horretan, 11 eguneko ibilbide horretan, berria lasterketan bertan izango da, eta zuzeneko berri emango dizuegu. Alde batetik, berriaren webgunean zuzeneko seinalea izango duzu ikusgai, korrika une oron ondoan, korrikaren zuzeneko bideo irudiak izango dituzu ikusgai. Horrekin batera, infograma berezi bat ere prestatu dugu, egun bakoitzean korrika zein herritatik igaroko den jakin dezazuen, eta interneteko eskaintzari dagokionez, aurtengo berezitasuna Korriklika telebista saioa izango da, egunero iluntzeko 8etan berriaren webgunean ikusi ahalko duzuena, eguneko irudirikorenak, eguneko kronika eskainiko dizuegu, bertsolariz lagundutako kronika izango da gainera, eta horrekin batera bitarte berezi ere izango ditu Korriklika telebista saio horrek, alde batetik Beatriz Egizabal eta Intza Alkain izango dira, umore tarte batekin, eta bestetik Txakur Gorria kolektiboko lagunek ere tarte berezi bat prestatu dute, Mugarrika izenekoa, orain arteko korriken errepaso bitxia egingo digute. Interneteko eskaintza hori, papereko eskaintzari dagokionez, urtereko gisan, kronika eta erreportajeak izango ditugu, korrikako lasterketatik bertatik eginak, eta bertsolarien iritzi gisako bertsoak ere izango ditugu, korrikari jarritako bertsoak. Berria hortxe izango da beraz, korrikako lasterketarekin batera, izango du elkarren berri, eta lehenbiziko egunean zer ibilbide izango den, oraintxe bertan ondorengo mapan doakizue. Garestik abiatuko da 21. korrika. 2560 kilometro izango ditu horretik, apirilaren 14an Gasteizera heldu arte. Lehenengo kilometroak Nafarroan egingo ditu. Lizarratik pasa eta hegoalderantz joko du. Lodosara helduko da aguerdian.